Asteon bildu da, jakinarazi duenez azken euriek onura ekarri badute ere, oraindik ere ur kontsumoari buruz hainbat murrizketa atxikiko dituzte Ipar Euskal Herriko 85 udalerritan. Oroitzearren iragan uztailaren 26an ura eskuratzeko baliabideen eskasiari aurre egiteko prefekturak Ipar Euskal Herriko 20 herritan funtseskoa ezen uraren kontsumoa murriztea erabaki zuen, hainbat arau eta debekurekin hala ordura arte indarrean zen alerta egoera atzean utzita, krisi egoerara igaro zen lurraldea erabaki horren ondotik murrizketak orokortu ziren eta orain gehitu egingo dira uraren erabilpenaren inguruko murrizketak. Eta lehorteengatik arazoak ez dira soilik iparraldean jazo, Arabara begira jarrita ez da mahats bilketa erraza izaten ari. Lehorteak gogor jo du azken hilabeteotan Arabako Errioxan ere eta horrek uztaren ohiko epeak aldatu ditu. Mahatxez hizketan hasita, bada idortez gain beste konturik. Errioxako jatorri izena utzi eta Arabako mahastiak zigilu berria sortu nahi duten upategiek baztertu egin dute 2022ko usta zor marka berri horrenpean merkaturatzea. Bazegoen horretarako aukera bat mahastizainak Eusko Jaurlaritzaren behin-behineko baimenaren zain baitzeuden Arabako jatorri izen berria martxan jartzeko, baina aukera hori zapuztu eginda ikusi dutenean mahats bilketa hasi dela eta ez dutela jaso Jaurlaritzaren baimena. Ines Baigorri, Arabako Errioxako upeltegien elkarteko presidentea da. Estaba un poco previsto que este año fuese muy complicado, que llegase a tiempo antes de la vendimia y de ese permiso para poder generar ese consejo regulador. Por tanto, estamos a la espera de que en breves días ocurra, de que haya una resolución al respecto, en un sentido u en otro, y en el caso de ser positiva, pues ya las bodegas interesadas podrán comenzar a crear ese consejo regulador poco a poco y, bueno, pues con tiempo durante este año trabajar para que la próxima vendimia, aquellos que lo consideren oportuno, pues ya trabajen dentro de ese nuevo ámbito de protección. Nord Stream gasbidea Ukrainako gerraren xake partidako piezetako bat izan da gatazka hasi izenetik eta aurretik ere. Rusia eta Alemania lotzen ditu auditeria horrek, Ukraina zeharkatu gabe eta gatazkaren jopuntuan egonda beti. Moskuk iturria itxikote zuen mehatxua, matxura posibleak eta abar. Orain Nord Streameko bi gasbideetan aste honetan izandako 3 isuri ikertzen ari dira. Gertakariak ez du eraginik izango Europarako gas horniduran, bietako ezein ez baitago martxan, baina Danimarkak energiaren arloko larrialdi egoera ezarri du herrialdean, handik gertatu direlako isuriak. Hango gobernuak eta Alemaniak ez dute baztertzen sabotaje ekintza bat izatea, ez da Errusiak ere. Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkide eta trantsizio energetikoko idazkariak iritzi dio gaur gurean auzioni entzun. Danimarkako gobernuak esan duen moduan egon diren gertakari hauek oso arraroa dira, ez da? Kontutan eduki behar da, Nord Stream gasoductoa itxea 750 metrora dagoen instalazio handi bat dela, eta hori zulatzea oso gauza gertakari arraroa da, ez da? Eta gero, 3 lekutan zulatu dira bi gasoductoak, horrek esan nahi du, probabilistikari behiratzen baldin badiogu oso aukera gutxi daudela, ez da? Horrek eramaten ditu edo eramaten gaitu guztiok kezka handi bat azaltzera, ze egon daiteke horren atzean nolabait ere edo sabotei bat edo ez dugu hartu behar ere gerra baten erdian murgildua daudela Europan eta akto de guerra edo ez, gerra gertakari bat ere izan daitekeela. Gai zaldatuta berriz, argi mintzatu da Pedro Azpiazu Eusko Jaurlaritzako ekonomia sailburua. Ez du atzeraldirik ikusten inflazio handiaren ondorioz, murriztu egin ditu aurtengorako hazkunde aurreikuspenak, pixka bat aurten eta asko datorren urtean, baina Alemanian eta beste herrialde batzuetan iragartzen den uzkurtzerik ez du espero. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ekonomian, hala Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako barne produktu gordina 2,1 da aztekoa 2023an aurretik iragarritakoa baino 2 puntu gutxiago. Enpleguan ere moteltze bat gertatuko da, 26.000 lanposturen sorrera izango da urten eta 12.000 datorren urtean. Nik ez dut ikusten momentuz, errezesia horiek edo esaten da euskaraz hori, ez dut ikusten momentuz, ez? Baina, ikusiko dugu haber etorkizuna gertatzen den, ez? Momentu ez dugu ikusten. Nik uste dute gure hazkundea dela
aurtengo askundea baino, datorren urtengoa motelagoa izango da, asko ere motelagoa, 2,1 esaten dugun moduan, baina askunde horrek ukiko du aukera ere, enplegoa sortzeko, esan duten moduan, 12.000 inguru datorren urtean, da nik uste dut hori datu ona dela. Eta Europako batzordeak Errusiako petroleoari gehieneko prezioa esartzea proposatu du Bruselak asteazkenean, mahai gaineratutako zigorretako bat da. Horrez gain, Europako batzordeak debekatu nahi du Europar herritarrek Errusiako enpresa publikoetako administrazio kontseiluetako kideak izan ahal izatea. Europako batzordeak Errusiaren aurkako zigor sorta proposatu du, hain zuzen, Ukrainako inbazioa hasi zenetik 8. sorta eta besteak beste mahai gaineratu du Europar Batasunak Errusiari inportatzen dion petrolioari gehieneko prezioa esartzea halaber Europako batzordeak debekatu nahi du Europar herritarrek Errusiako enpresa publikoetako administrazio kontseiluetako kideak izan alizatea petrolioaren prezioari muga jartzea gezazpiak adostutako akordioaren hildo beretik doa. Europako batzordeko presidentea Ursula von der Leyenek neurriak aurkezteko emandako prentsaurrekoan esan duenez. Eta gaur zabaldu dute Euskaraldirako izen ematea, begia, lorpenetan jarrita, erronka zehatzetan eta praktika linguistikoetan indar berezia egingo du aurten ariketa soziala. Gaur arratsaldean Bilboko kafe antzokian ekitaldi bat antolatu dute eta bertan Bingen Zupiria, Ana Oio eta Kike Amonarriz egon dira. Aukera eman ziola gizarte honi, baita euskaraz hitz egiten jakinez eta euskara ulertzen ez dutenei, euskarari buruz entzuteko, euskaraldia dela jakin zuten. Eta asko gainera gogoa adierazi zuten, erabatera edo bestera, euskaraldiarekin bat egiteko. Antzitsua dela 3. edizio honetan, pandemia pasa eta gero, berriro ere erakustea, hemen hizkuntza komunitate sendo badagoela, hizkuntzaren biziberritzari eutsi nahi diona, eta gainera zabaltzen duena, besoa eta animatzen dituena euskaraz dakiten guztiak eta euskara ulertzen duten guztiak ere, ariketa batera. Goiz honetan berriz, Jasone Zenoz, Amanda Sierra eta Marta Olazabal emakume ikertzaileek euren ibilbideagatik aitorpena jaso dute. Hezkuntza sailak eta Ikerbasquek emakume ikertzaileen lana aitortu eta biztaratu dute sariketaren 4. edizioan. Entzun jarraian, Jokin Bildarratz hezkuntza sailburua. Urte askoan emakumeen lana isilduta egonda eta gizonen lorpenak baino ez ditu jaso gizarteak. Baina egoera horri buelta emateko garaia heldu da. Guztion artean. Gure ardura da gizarteak ezagutu ditzala egunez egun gure bizitzak hobetzea arduratzen diren Euskadiko ikertzaileak. Nazioarteko kontuekin bueltan, erreferendum bat noiz eta nola egin zehazteko argitasun akordio bat proposatu du Aragonesek. Proposamen horren aldeko akordioa jostera deitu ditu Kataluniako alderdiak eta gizartea. Aldiz, Junts per Kataluniak gobernu akordioa betetzeko eskatu dio, bestela konfiantza arazo batera aurkeztea galdegingo diola ohartarazi du. Pere Aragones Kataluniako presidenteak gatazka politikoaren sakoneko korapiloa askatzeko negoziazioa prestatzera deitu ditu alderdi politikoak eta gizartea bera argitasun akordio bat adostu nahi du. Kanadaren eta Quebecen ildotik gizartearen aniztasuna aintzat hartu eta autodeterminazioaren aldeko adostasun zabala bilduko duena. Kataluniako politika orokorreko eztabaidan egin ditu adierazpen horiek Generalitateko buruak. Eztabaida ireki du bere hitzaldiarekin eta taldeek arratsaldean erantzun diote handienetik txikienera ordenan Junts per Kat eta ERC-ren txandak amaierarako utzita. Aragonesen esanetan beharrezkoa da aintzat hartzea 2017ko urriaren 1eko erreferendumak utzitako ikasgaiak eta adierazi du argitasun akordio batek duela 5 urteko erreferendunaren mugak gaindituko dituela. Eta erreferendunez Ukrainara egingo dugu salto. Errusiarekin bat egitearen alde bozkatu dute Ukrainean, okupatutako lurraldetan. Kiebek traizioa egotziko die galdeketetan moduren batean parte hartu dutenei. Aldiz, Moskuk prest ditu anexioa gauzatzeko botere legegilea exekutiboa eta juridikoa. Errusiak Ukrainean partzialki okupatutako Kherson, Zaporizhia, Luhansk eta Donetsk eskualdeek Errusiako Federazioarekin bat egitearen alde bozkatu dute. Bozketen lehen emaitzen arabera, eremu horiek anexionatzeko asmoarekin Moskuk auspotutako galdeketetan
83%, babestu dute aukera hori. Deitzaileek ontzat eman dituzte ostiralean hasi eta atzo amaitutako bozketen emaitzak parte hartzea 50%tik gorakoa izan baita. Nazioarteak esana dauka ordea bozketa horiek ez dutela zilegitasunik eta ez dituela emaitzak aitortuko. Ukrainiako gobernuarentzat fartsa bat izan dira eta NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundeko idazkari nagusiak esan duenez, atzo nazioarteko zuzenbidea urratzen dutela. Mendebaldeko herrialdek batez ere Ameriketako Estatu Batuek emandako armei esker Ukrainak bere lurrak atzera berenganatzeko hasitako kontraerasoa indartu denean, heldu dira Errusiari lur horiek modua emango dioten galdeketak. Eta gatazka honen erdian atxilo hartu zuten Pablo González kazetaria, orain beragatibu jarraitzea eragozten saiatu dira, baina kartzelan jarraituko du abuztuaren amaieran beste 3 hilabetez luzatu zioten zigorra kazetariari eta ari ustea erabaki du. Dei auzitegiak ostegunean 7 hilabete beteko dira atxilotu zutenetik. Egoeraz galdetzeko konexioa egin dugu gaur, haren bikotekide Oiana Goirienarekin. Asko pentsau gorren ganin ez dugu ondo ulertzen deupe, baina ustegune da, ez teko elez frogarik, ondoratu nahi da bela, firma hau deizen, euren nahi da. Gabon, eguneko lerroburuak horrela, iritsi da egunak utzi digun argazkiari heltzeko unea. Aipatu dugunez, idorteari aurre egiteko hainbat murrizketa atxikiko dituzte Ipar Euskal Herrian. Udane Arbeok azalduko digu. Azken egunutako euritek Ipar Euskal Herriko egoera zertxo hobetu badute ere, oraindik 95 udalerritan hainbat neurri mantentzea erabaki du Lehortei aurre egiteko batzordeak. Testuinguru honetan esaterako Errobi eta Aturri ibaien edo eta beste ibai txikiago batzuen emariak aski urriak dira oraindik. Testuinguru honetan krisi egoeratik alarma edo larrialdi egoerara igarotzea erabaki du batzordeak eta gogoan izan behar da krisi egoeran zelarik neurriak orokortzea erabaki zutela. Hala nola baratzeak ureztatzeko ordutegi zehatza ezarri zuten, lorategiak edo eta berdeguneak ureztatza debekatu zuten eta bestalde ere autoak edo eta etxetako fatxadak ureztatza ere debekatu egin zuten. Orain krisi egoeratik alarma egoerara igarota neurri batzuk mantentzea erabaki dute, baina oraindik batzordeak ez du erabaki edo eta iragarri zeintzuk izango diren neurri horiek. Eta idorte, Zarabara begira jarri behar dugu ere, eguraldi lehorrak 120 inguru apalduko du 2022ko uzta, Arabako Errioxan matxaleak txikiak dira eta azidotasun apala dute. Litekeena da horrek urteko ardoen kalitatean eragitea, baina egurrerako gordetzen den zukua ez du zertan ondatu. Nerea Garzia. Arabako Errioxan matz bilketa zida jada eta Arabako mahastiak sor marka berria biarazteko prest daudenek onartu dute euren ardoak Errioxako izenean jarraituko dutela aurten ere. Europa Batasunera heldu da upategiek egindako eskaera eta baimena lortu arte Eusko Jaurlaritzaren behin-behineko baimenaren zain zeuden, hala ere, aukera hori zapustu eginda matz bilketa hasi denean. Teniendo en cuenta que el envío del expediente a Bruselas se retrasó muchísimo por parte del Ministerio, ¿no? Más de los meses previstos, casi 9 meses. Bueno, esto lo que hizo fue ralentizar el proceso de solicitud del permiso nacional transitorio que fue hecho el 7 de julio. Estaba un poco previsto que este año fuese muy complicado, que llegase a tiempo antes de la vendimia y de ese permiso para poder generar ese consejo regulador. Por tanto, estamos a la espera de que en breves días ocurra, que haya una resolución al respecto, en un sentido u en otro, y en el caso de ser positiva, ya las bodegas interesadas podrán comenzar a crear ese consejo regulador poco a poco y, bueno, con tiempo durante este año trabajar para que la próxima vendimia, aquellos que lo consideren oportuno, ya trabajen dentro de ese nuevo ámbito de protección. Gaur-gaurko 15 upategi dira sor marka berria biarazteko borondatea dutenak.
Bestalde, mahats bilketari dagokionez, lehorteak gogor jo du azken hilabeteotan Arabako Errioxan ere, eta horrek ustaren ohiko epeak aldatu ditu, baita kopuruak ere. Lehorteak 120 inguru apalduko du 2022ko usta. Gainera, mahatzaleak txikiak dira eta azidotasun apala dute. Litekeena da horrek urteko ardoen kalitatean eragitea, baina egurrerako gordetzen den zukua ez du zertan ondatu. Bestetik, Olatz Perez de Viñasprek, bigarren Gladys saria jaso du emakume teknologoen ikusgarritasunaren eredu izateagatik. Udane Arbeo lankideak azalduko digu jarraian zertan datzan saria. .eusek eta EHUko informatika fakultatea Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta Danobat Group industria taldearen laguntzarekin batera martxan jarri den Gladys saria da honakoa eta aurtengo irabazlea Olatz Perez de Viñaspre Gasteiztarra dugu. Epaimahaiak erabakia aho batez hartu du eta irabazlearen ibilbide akademiko oparoa eta gizarteko erronka handiei erantzuteko ahalegina azpimarratu du epaimahaiak. Irabazleak dena den benetako saria, saririk garrantzitsuena, lehenengo edizioan parte hartu zuten emakumeen kopurua dela azpimarratu du. Olatz Perez de Viñaspre Gasteiztarra jaso du aurtengo Gladys saria .eus fundazioaren eta Euskal Herriko Unibertsitatearen informatika fakultatearen eskutik, emakume teknologoen ikusgarritasunaren eredu izateagatik. Epaimahaiak aho batez hartu du erabakia eta irabazlearen ibilbide akademiko oparoa eta gizarte erronka handi erantzuteko egiten duen lana azpimarratu du. Zientzia eta teknologiaren esparru honetan emakume erreferenteak sortu nahi dugulako eta baita ere Gipuzkoa lurralde honetan industria sektorea dauken garrantziagatik eta STEM bokazioak ere sustatu nahi ditugulako. Gladys saria .eus fundazioak eta EHUko informatika fakultateak antolatu dute Gipuzkoako Foru Aldundiaren berdintasunerako zuzendaritzaren babesarekin eta Danobat Group industria taldearen eta EHUko berdintasun zuzendaritzaren laguntzarekin. Sensibilizazio ekimen bat ere bada. Ingurune digitalean lanean diharduten emakume gazteak, emakume mundu teknologikoan, emakume euskaldunak eta mundu teknologiko horretan lanbide eta proiektzio dutenak eta esparru horretan dauden emakume horiek saritzea du helburu. Sariaren bigarren edizio honetan baldintza guztiak betetzen zituzten 20 hautagaitza ebaluatu ditu epaimahaiak eta Olatz Perez izan da aukeratua. Bada Perezek zirraraz eta erantzukizun puntuarekin jaso du saria aste honetan EHUko informatika fakultatean egindako ekitaldian Donostian. Dardarka jarri nintzen, enun inondik inoa espero, jokoz kanpo, utzi nau pixka bat, emozio handiarekin, batez ere aukera matulako ikustarazteko, profil hau ez dela hain bakana, bagaude desente. Horrez gain sariaren lehenengo edizioan parte hartu zuten emakume kopurua azpimarratu nahi izan du aurtengo irabazleak, hori izan baitzen berarentzat saririk garrantzitsuena. Gai zaldatuta, hurrengo 9 hilabeteetan hauteskunde sindikalak egongo dira Hego Euskal Herriko fabrika handi gehienetan eta horren atarian ELAK gehien behar duzunean lelopean kanpainaren aurkezpena egin zuen atzo sindikatuak jakitera eman duenez, ordezkaritza sindikalaren ia erdia 47,1 jarriko da jokoan hauteskundeetan. Labek berriz gaur egin du zurekin bagara egiteko beste modu bat kanpainaren aurkezpena eta sindikatuak nabarmendu duenez eraldaketarako momentua da euskal sindikalismo berria eraikitzeko garaia alegia. Hego Euskal Herriko hauteskunde sindikalak heltzear dauden honetan, ELAK eta Labek euren kanpainak aurkeztu dituzte. Urrian hasiko da hauteskunde sindikalen epe trinkoa delakoa. Urrengo 9 hilabeteetan hauteskunde sindikalak egingo baitira Hego Euskal Herriko fabrika handi gehienetan. Bada horren arira, ELAK gehien behar duzunean lelopean kanpaina aurkeztu du. Labek berriz, zurekin bagara egiteko beste modu bat lelopean. Urduritasuna nabaria da sindikatuen artean mugimendu eta ardura handiko hilabeteak badatozkie sindikatuei. Izan ere, ELAK jakitera eman duenez, ordezkaritza sindikalaren ia erdia, 47,1 jarriko da jokoan hauteskundetan. Egun gehiengoa duelak, Labek bere aldetik argi du Hego Euskal Herriko bigarren indar sindikala izan nahi du. Gure asmoa da Lab Hego Euskal Herriko bigarren sindikatu bilakatzea, bigarrena ordezkaritzan, baina lehena
eragin gaitasunean. Egun, Comisiones Obreras da bigarren indarra 20,6rekin. 0,88ko aldea dute labek eta Comisiones Obrerasek. Azken 5 urteetan 1,6ko igoera izan du sindikatu abertzaleak, beraz, laben asmoa posiblea bada. Bide horretan, laben ustez, eraldaketarako momentua da, euskal sindikalismo berria eraikitzeko garaia alegia. Beraz, hori da gure erronka, bigarrenak izatea Euskal Herri mailan, baina lehenak eragin gaitasunean. Edo nola ere, 9 beteko epean aldaketak aurreikusten dira fabrika handietan. Lan gatazketara salto, Arabako egoitza pribatuetako langileak grebara itzuli dira. ELA eta LAB sindikatuek beste greba egun bat deitu dute hitzarmenaren negoziazioen blokeoari aurre egiteko. Gaur manifestazioa egin dute Albertia Campus egoitzatik eta Aldundiaren egoitzan amaitu dute. Bertan, izan da Nerea Garzia lankidea. ELA eta LAB sindikatuek manifestazioak eta lanuzteak egin dituzte gaur Gasteizen. Otsailean lan baldintzak aldatzeko eztabaidak gelditu ziren, sindikatuek maila utzi zuten. Diotenez, patronalak hitzarmeneko artikuluak aldetzeari ezezkoa eman ziolako. Arabako Foru Aldundiak uztailean deitu zituen bilera batera langileen ordezkariak eta patronalak, eta negoziazio maila berriz eratzeko konpromisoa hartu zuten patronalek. Hala ere, sindikatuek ez dute haien berri izan ordutik, eta geldirik daude elkarrizketak. Patronalek eskaintzen dizkiguten plataforma edo aukera, baldintzak hobetzeko aukerak ez dira guztiz onargarriak. Bai Araban ez daukagu hitzarmen probintziala, hori oso garrantzitsua da, hasteko, estatalaren bitez haien baldintzak kudeatzen dira. Bigarrena, ekiparazioa, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan dauzkaten bai diruz, bai soldata, bai jardunaldia, bai baldintza duinak, zergaitik hemen ez dago eta ez daukate, Langileek beraz grebara deitu dute eta manifestazioa antolatu dute. Albertia Campus egoitzatik eta Aldundiko egoitza helmuga izan da. Negoziazio maila berriz eratu dadila eskatu dute hitzarmen duin bat lortzeko. Horrela jarraitzen bada patronalaren jarrera, jarraituko dugola horrela eta areta tinkoago ere. Ez dugu nahi langile hauek 1.000 euro segitzen kobratzen 1.000 euro eta horrelako baldintzekin. Testu inguru honetan patronalak sindikatuei eskatu die eztabaida mailara bueltatzea eta gehitu du hitz egiteko prest dagoela. Eta Arabatik Nafarroara. Nafarroako gobernuak eta Volkswagengo enpresa batzordeak elkarrekin egiten duten lana indartzea adostu dute lantegiaren eta hornitzaileen alde eta herritarren onerako izango dela nabarmendu dute. Encuentro con el gobierno de Navarra con Volkswagen y una parte, vías ciclables y alguna cosa, otra parte hablará contestados. Sí que por eso pues también esta representación del gobierno, ¿no? A todos, hablar también de movilidad. 2019ko uztailaren 22an, Novaltia botika banak eta enpresako 22 langilek greba hasi zuten lan baldintza hobeen eskean eta iritsi berrien eta aurretik zeuden langileen baldintzen arteko soldata kostandiegia zelako. 3 urte geroago greban daude oraindik ere. Asteazken honetan elkarretaratzea egin dute Bilbon, Justizia Jauregiaren aurrean.
Eta Urkullu gaur Forbes Summit Reinventing Euskadi Basque Country topaketa inauguratu du Bilboko Azkuna zentroan. Lehendakariak bertan gai desberdinei buruz hitz egin du, horietako bat inflazio izan da eta hari erantzuteko Europar Batasunaren eta bere erakundeen ekintza koordinatuak behar direla esan du, naiz eta Euskadik bere erantzukizuna eta erantzuteko gaitasuna izan. Inflazioa fenomeno globala dela esan du ere, baina Euskadik bere eraginak arintzeko tresnak dituela, besteak beste autogobernua. Lehenik beraz, inflazioaren ondorioi erreparatu diegu. Bigarrenik, egungo inflazioa gure eskualde eremutik kanpo dagoen fenomeno bat dela kontutan izan behar dugu. Eta konponbidea bilatzeko, Europar Batasunak eta haren erakunde nagusiak, ala nola batzordeak edo Europako Banko Zentralak koordinatuta jardun beharko dira. Horrek ez du esan nahi ordea Euskadik zereginik ez duenik. Aitzitik, hamarkada askotako tradizioa duen gure herri eredu, solidarioak eskura ditugun baliabide publikoak baliatzearen alde egiten du. Baliabideak ditugu, eta baliabide horiek kudeaketa ekonomiko eta finantzario arduratsuaren emaitza dira. Horrekin batera, autogobernu gaitasuna dugu gure alde, eta horren bidez, ondorioak arintzeko eta arazo gehien jasatzen ari diren eragilei laguntza eskaintzeko ahalmena erakutsi dugu. Martxan dira Hego Euskal Herriko gobernuen bueltan urteko aurrekontuen inguruko eztabaidak. Entzun dugu Pedro Azpiazu Jaurlaritzako ekonomia sailburua lerroburuetan, aldiz Nafarroara begira gobernua 2023ko aurrekontuen negoziaketekin hastear dago. Kontu horren eta beste batzuen berri eman du Elma Sainz lehendakari ordeak gaur. Sandra Urra. Nafarroako gobernuak asteroko bilera ospatu du eta gerora Elma Sainzek adierazi du 2023ko aurrekontuetan fiskalitatea izango dela ardatz nagusia. Bihar hasiko dira negoziaketa horiekin, baina dagoeneko badakigu Navarra sumak ez zuela bertan parte hartuko. Adierazi du gobernuak Euskal Herria Bildurekin apurtu arte ez dela ezer negoziatzeko beraien artean. El Gobierno de Navarra no puede hacer sino lamentar esa decisión de Navarra Suma, máxime en un contexto como el que actualmente vivimos, tanto para familias como para personas, y en el que conseguir unos presupuestos con participación de todas las fuerzas parlamentarias es tan importante. Como les digo, este Gobierno no puede hacer más que mantener, como así se lo trasladé personalmente al señor Esparza, la puerta abierta al diálogo y a la negociación, y la convocatoria de reunión sigue en pie si es que reconsideran su decisión. Pablo González kazetaria bera gatibu jarraitza eragozten saiatu dira, baina kartzelan jarraituko du. Abuztuaren amaieran beste 3 hilabetez luzatu zioten zigorra kazetariari eta ari eustea erabaki du Dei Auzitegiak. Ostegunean 7 hilabete beteko dira atxilotu zutenetik. Oiana Goiriena bere bikotekidea da eta gaurkoan Leire Regadas lankidearekin aritu da solasean entzun. Aipatu dugu gaur 7 hilabete betetzen direla, behin-behineko espetzealdian dagoela Pablo, eta gainera atzokoarekin lotuta atzo Poloniatik jaso genuen berri horrekin, helegitearen aurkako ebazpen horrekin, lehenik eta behin dena den zer modu zaudete eta zer modu dago bera ere. Gu betiko antzin eusten eta honek eskaitzu atrapa esustien, orduan antzera, eta bera dakigunetik egunetik egunera animoz eta baju hau, normala da modu. Kezkatuta zaudete bere osasun egoeragatik, izan ere dagoeneko 7 hilabete luze dira, inkomunikatuta, esan duzue, gutxitan izan duzuela berarekin kontaktuan izateko aukera hori, gutun bidez, gainera atzerapenekin datoztera, mentalki batez ere ez, baina fizikoki ere nola dago bera? Fizikoki uste gu ondo dagoela, konsulek ikusi ban pasadan azteko eguenien eta fizikoki ondo topau ban piso asko galdute eta, dino igual, gehiago bezan biko lekela, baina ez da utxarto. Gure arduri da, buruz zelan dagoen, animoz, 7 hilabete inoaz berbain bari bakarrik konsulaz, bost bidar eta gero bertako abogauaz, ondo ezin lehiagon. Eta 23 ordu, egunin 23 ordu zelda barrun, ordu bete bakarrik kanpora urteteko patizo txiki baten, ondo, seguru ez dauela.
Noiz izan da, berarekin bere berri izan duzun azken aldia? Pasadan hastien, ostegunien zunzan hori konsule, eta barikuen kontauzkun, berak zelan topauan, hori izen zan azkanen gue. Aipatu dugu, ez da, dagoeneko 7 hilabete direla, baina ez da denbora nahikoa izan, mintzat, publikoki, edo frogak aurkezteko, ez? Zergaitik orduan espezialdia gainera birritan luzatu dioten honetan, ez? Zenolako azalpena aurkitzen diozu gertatzen ari denari? Asko pentseu gorren ganin, ez dugu ondo ulertzen geupe, baina ustegune da, ez teko elez frogarik, ondoratu nahi da bela, firma hau deizen, euren nahi da bela. Aipatu dugu baita ere, Estrasburgora jo duzuela, bertan itxaropena duzue? Ni pentsatot arrazoie emongo deuela Estrasburgok, ez? Nabarmena da beran eskubide urraketa, eta azken baten hori da salatzen dana. Pasaten dana da Estrasburgok denpori bideuela erantzuten, eta hori ez dakigu noiz helduko da. Ez dugu espero epe laburrien erantzun jasoterik. Baina guk ustegu behintzet erantzune positibo izango dela. Mai honetan ere aipatu dugu, ez da, babes soziala baduela Pablok, euskal kazetariak ere zuzendariak batu direla horretan, baina instituzioen aldetik zein irudikapen duzu? Denolakoa da harremana Eusko Jaurlaritzarekin alde batetik eta Espainiako gobernuarekin bestaldetik? Bueno, kanpo arazoetarako Eusko Jaurlaritzako kanpo arazoetako idazkaritzaz badeko harremana, deitxuten doztie, da batez be, galdetzeko jaselan gauzen, esateko euren aldetik badabizela aldaben guztiz eitzen, gero ez da igual ikusi, ze eitzen dauen Eusko Jaurlaritza, euren eskumena bezta, kanpo harremana, baina, badauz hor, da euren babesa bai sentitengu. Espainiako instituzioen aldetik nik nok dei bakar bat besto jaso, konsulaz bai badeko harremana, eta konsule da Espainiako gobernuko ordezkarizetako bat, baina, konsule maia funtzionario maian kokatzen da, ez da administrazio maian. Eta hemen bai falta dotelanik, igual maia politikotik, dei bat, harreman bat eukitxie Espainiako ministeritzetik edo Espainiako gobernuaz, eta hori ez dugu jaso. Espainiako gobernutik jaso dugun bakarra da euren adierazpena, esanez, badeko babes konsularra, eta eskertzen dabela Polonian lankidetza. Orduan, espero gendune baino satizegitxi hau da jasoten gabizena. Nik eskertuko neke, zikeren azalpen bitxo hause gabi zeitzen, edo bide honetatik goiez, edo hause da dagoena, baina ez haue isiltasun absolutu. Uste duzu isiltasun hori denboran luze irango duela, ala noiz bait egoera aldatuko ote da? Nik espero dut aldatuti, eta, berandu baino goiza, espero dut. Hildo berean, gaurkoan gurean izan ditugu Alaitz Argandoña eta Jonan Saeguerdiko magazinean, eta horrela aritu dira Pablo Gonzalezen atxiloaldiari buruz. Azkenean da, borondate politikoa eta argi dago ez dagoela, ez? Eta gainera nik uste dute nabaritzen dela, ze garrantzitsua den hori prentza askatasuna, ze krisi bat dagoenean edo arazo bat dagoenean, da lehenengo gauza murrizten da, ikusten ari gara Iranen edo lan, nola interneta, erabiltzeko eskubidea murrizten ari dela. Orduan, nik uste dute bai, presio soziala sentituko duela, baina presio instituzionala da momentu honetan garrantzitsuena, ze dago estatuen joko batean. Eta nik uste dute hori da igual jendea aldarrikatu behar duena, eskatu gure instituzionei mesede zerbait egiteko, ze onartezina dela. Galdera da, Polonia eta Europako 5. ekonomia, 5. herrialdea, eta galdera da, ze baldintza bete behar dira Europar Batasuneko kide izateko. Eta Europako eskubideen kartak irakurtzen baldin badira, eta ez hori bakarrik diskursoak eta ikusten baldin badira, kontraesan ikaragarrian sartzen da teorian Europar Batasunak defenditzen dituen baloreekin, baina gauza gutxitaz harrituko gara, adibidez, Alemaniako lehen ministroa Saudi Arabiara joaten denean gasaren bila, eta ondoren paraleloki giza eskubideen alde hitz egiten denean, Pablo, aipatu duzu hemen, Pablo Gonzalezena presio politikoena eta bar,
Ez dago presio politikorik, ez dago, ez da garantzitsua, eta ez da garantzitsua Pablo González, motibo bategatik Pablo González, kasetari independente bat delako. Eta independentea. Ez da esaten ari diren bezala susmagarria Errusiako erregimenaren aldekoa ez delako. Ni egon naiz pare bat aldiz berekin, eta da persona bat bere iritziak dituena, baina batez ere profesionala. Eta ematen diguna informazio independente bat, gustatu edo ez. Eta horregatik dago kartzelan, ez dago beste motiborek. Bestalde, Mikel Otero, EH Bilduko legebiltzar kidea elkarrizketatu dugu gaur 11 telebistan. Nord Streamen gertatu denari buruz galdetu diogu lehenengo eta nabarmendu du sabotai edo gerra gertakari bat izan daitekeela. Horrez gain, adierazi du gertakari horrek erakusten duela Europa lauzpabost azpiegituren eta kanpo baliabideen menpe dagoela energetikoki. Nik uste dut hor Danimarkako gobernuak esan duen moduan egon diren gertakari hauek oso arraroa dira, ez da? Kontutan eduki behar da, Nord Stream gasoductoa itxea 750 metrora dagoen instalazio handi bat dela, eta hori zulatzea oso gauza gertakari arraroa da, ez da? Eta gero, hiru lekutan zulatu dira bi gasoductoak, horrek esan nahi du, probabilistikari behiratzen baldin badiogu oso aukera gutxi daudela, ez da? Horrek eramaten ditu edo eramaten gaitu guztiok kezka handi bat azaltzera, ze egon daiteke honen atzean nolabait ere edo sabotai bat edo ez dugu hartu behar ere gerra baten erdian murgildua daudela Europan eta akto de guerra edo ez, gerra gertakari bat ere izan daitekeela, ez da. Oterok nabarmendu du Euskal Herriak herri akordio zabalak behar dituela hainbat aspektutan eta energia horietako bat dela, hori horrela bere ustetan trantsizio energetikoak 3 zutoin izan behar ditu. Energia kontsumoaren murrizketa erregai fosilak atzean usteko bide horria eta energia berriztagarrien aldeko apustua zentzu horretan azpimarratu du, hausnartu behar dela arlo publikotik zein erreminta behar diren adosten diren politika energetiko publiko horiek aurrera eramateko. Kontu generikoetara baldimagoaz, nik uste dut errelatoa nahiko argia dela, ezta? Alde batetik argi dagoena da kontsumoak murrizteko esfortzu berezi egin behar dugula, gaur egun ditugun kontsumoak mantentzeko etorkizunean arazo handiak egongo dira, beraz, kontsumoak murriztu behar dira. Beste alde batetik, uste dut beste zutoin bat izan behar duela, energia fosilak, petrolioa eta gasaren nolabait ere abandonatze edo atzean uste bide horri bat markatu behar dugula, naiz eta jakin urte batzuetan baliabide hauek ere beharko ditugula, baina apostu argia hemendik aurrera baliabide fosil gutxiago kontsumitzeko eta horretarako ze mekanismo erabili behar ditugun, ezta? Eta gero beste hirugarren zutoin potente bat izango litzateke energia berriztagarrien edatze bat, zabaltze bat, orain arte ematen ari dena baino askoz azeleratua leku, modu eta eskala ezberdinetan, ezta? Baina nik uste dut, honen inguruan, guzti honen inguruan ere beste hausnarketa bat egin behar dela. Ze 70. hamarkadaren amaieran, petrolaren krisi, mundu mailako krisi bat egon zenean, Euskal Herrian edo, bintzat Euskal Autonomian, hausnarketa batzuk egin ziren, eta hainbat mekanismo, hainbat herramienta jarri ziren martxan energiaren Euskal Erakundea, eta hausnarketa horren ondorioz jaio ziren. Nik uste dut, hemen hausnarketa bat egin behar dugula, ea zer herramienta, zer mekanismo, arlo publikotik behar ditugun, adosten diren oinarrizko zutoin edo politika energetiko publiko horiek aurrera eramateko. Zentzu horretan, azpimarratu du Statkraft enpresa norvegiarraren proposamenaren nobedadea dela prest dagoela parte hartze publikoa eta komunitarioa bultzatzeko eta hasiera ontzat jo du. Bai, ikusi behar da hemen nik uste dut berritasun bat dagoela, ezta? Orain arte, energia proiektu handiak, hau da autokontsumoaz edo komunitate energetiko txikiez edo aratagoz zioazen proiektuetan, hemen enpresa handiak etortzen ziren, beraien planak egiten zituzten, inorekin ez zuten konsultatzen edo ia inorekin, eta gero, herritarrak, udalak eta medioetan eta enteratzen ziren, ezta. Eta gainera, eskema batean, non, ekoizpen makinak edo instalazioak gureak izango diren, eta gero, salduko dizuegu, merkatuaren prezioaren arabera, dagokion prezioan, ezta. Uste dut, norvegiarrek, momentuz, eta oraindik gauza asko egikaritzeko eta zehazteko naiz eta egon,
orain arte eraman duten bidea eta egin dituzten proposamenak bestelakoa direla, ezta? Alde batetik nola gerturatu diren, nola udaletxetara joan diren, nola prest dauden herrietako batzarretara joateko beraien proiektua azaltzera. Nik uste dut, albisterik edo nobedarik garrantzitsuena dela, beraiek esaten dutela, beraiek prest daudela, nola baitere hemen parte hartze publiko eta herritarren parte hartzea, da parte hartze komunitario bat egon daitekela, beraiek proposatu dituzten proiektu horietan, ezta? Hori bai dela nobedade bat, eta horrek bai eredua beste leku batetara eramaten duela, eta horregatik esaten dugu bide horrek esploratzea merezi duela, ezta? Gauza pauso asko emateke daude eta gauza asko zehazteke, baina bintzat hasiera ona izan dela. Abortu seguru doako eta legezkoaren nazioarteko eguna den honetan, eskubide honek dituen trabez eta oztopoez aritu gara. Abortuaren aurkako manifestazioak, kliniken aurrean kontzientzia objekzioa edota informazio falta ageri. Naro Aiturrik, Osakidetzarako jarduten duen eskabide haurdunaldia eteteko klinikan egiten du lan, berarekin jorratu dugu gaia eguerdiko magazinean, entzun. Bueno, abortuaren legea indarrean dagoenetik, ez dakit aldaketarik sumatu ote duzuen? Ez, kontua da, orain dela ja urte asko abortuaren legea aldatu zanetikan, alegia badakizue lehenago bakarrik antzala psikologikoki arazoren bat edo bazenu, psikiatra baten baimenarekin edo sinadurarekin izan bartzala, geroztek orain ja edozein emakumek haurdunaldiaren etenaldia egin dezake 14 aste eta 6 egunera arte. EAN eta baita Nafarroan ere, erkidegoan eta Nafarroan, egin dezake nahi duen lekun eta doainik. Hori da zerbitzu bat, ematen dana. Orduan, orain azken lege berria atera dana, desberdintasuna da, 16 urtetik gorako, osea, 16-17 urtekoek etenaldi egin dezaketela tutore legalaren baimenik gabe, baina oraindikan hori, eta 3 egun eta gauza gehiaguna, baina hori oraindikan ez dago vigente, ez dago oraindikan arautua. Hori oraindikan kongresuan aprobatu zen, baina oraindikan senatutik pasa behar da, bueltatu behar da kongresura, hor berriro berrikuntzak sortzen diran edo idazten diran, eta gero aprobatuko dituzte, espero da, eta espero dezagun izatea urte amaierako. Beraz hori indarrean sartu arte izanon beharko da aldaketa horiek somatzeko. Askabide klinika zari garela oso sonatua dira, ez? Behin eta berriro klinikaren aurrean egiten diren protesta horiek, abortuaren aurkako protesta horiek, dagoeneko eten egin direnak, baina nolakoak izan dira urte luze hauetan, ez? Horrelako egoeren aurrean nolakoa izan da egoera eta ze nolakoa izan da, ez, klinikara joaten ziren emakumeentzat, zer suposatu du horrek? Bai, suposatu, azkarrikeri bat, ez da ditu guztiekin esan da. Kontua dugu hori ez dela berria, orain akaso mediatikoa egin zan azken aldin, eta gainera lege bat hor bidean zegolako ja legeztatu da ona, esaten debekatu egingo litzatekela eta delitua izango litzatekela kliniken aurrean jartza, baina urte asko daramagu hona etortzen direnak, zirenak, ondo esan da, etortzen zirenak eta kartelekin bizpairu, 3, 4, 5, depende eguna, eta errosaioakin, gero daude mundu martxak antolatuak urtean zertitan, bada kuaresman, eta bestea da lagun aurretikan, eta horre etortzen ziren, errosaioakin, errezatzera, rezaremos porte y portu bebe, hoi azken aldin, orain gala urte asko etortzen zirenean, atean jartzen ziren, klinikako atean jartzen ziren, da berdintzun etortzea, zure haurdunaldiko ekografia ateita, edo zitologia ateita, non gainera juten zizkitzun, da pensatu zer egin behar dezu. Gu hor behin eta berriz zertzen zari ditzen, behin eta berriz zertzainak etortzen ziren, identifikatzen zituen, baina, zegoen utxune legal hori ez da. Konginen ere, epaiketa izan genuen, da epaiketa hori galdu genuen, etzeon eraso fizikorik, gurekiko ez pazientekiko, eta badakizu hauzko erasoiek edo,
utxune legal bat, eta orduan ez genuen irabazi epaiketa, baina bai irabazi genuen gure espaloian ez jartzea. Hori izan zen lehen egiten zuena eta oso bortitz jartzen ziren gaina. Eta, orain irudi horiek ikusten direnak, azkena Madridetik orkestatua nola hasi ziren etortzen, hori hor ikusten den jende guzti horri esker, indarrerak ustaldi ikeragarri horri esker, baina erabaki dute ez etortzea. Horrela jarri zuten bere sare sozialetan, Madriden geratuko direla eta beste herri batzuetan estatu mailan, baina Euskal Herrira ez ziala etorriko mintzat oraingoz. Ze suposatzen duen hau etenaldia torren emakume batentzat? Terriblea da. Asko sartzen ziren gero negarrez, asko sartzen ziren esaten nahi ama ez nazatela ikusi edo ez dezatela jakin una zertan nator gehiago kulpabilizatzen, gehiago biktimizatzen, gehiago epaitzen. Hoi ez da posible. Kontzientzia objekzioa hitz egitea ere komeni da, ez? Kontu honekin, orain arte ordunaldia eten nahi zuten askori trabak jarri dizkion gai bat delako eta arau berriak hori sebera aldatu nahi duelako ere. Zer deritzozu honi buruz? Hombre, nik argi daukat eta askotan esaten dut, gure klinikantzat esatezu, okerri izan daiteke ez da, guri ez bideratzea, baina nik uste argi daukadala, hori ez da, emakume bezala, etenaldiak egin beharko lirateke lekuz lekuko ospital guztitan edo dena dalakua, ez da. Bintzat emakumeari gertutasuna eman eta errestasuna eman eta ez mila papeleo eta burokrazia egin, ez da. Gogora ezagun, estatu mailan bertan, badaudela emakume asko eta asko ez daukatela ez da bere lurraldean ere, bere probintzian ere, inungo zentro referentzialik etenaldia egiteko orduan mugitu behar ez da zenbat kilometro eta dakiz zenbat kilometro eta guri askotan deitze gaitu jendeak eta eta nola egin dezaketa gu beti esatu osakidetzara deitu, osakidetzan paper batzuk emango dizkitzue, zure emaginak, eta gero etorri eta guztiz doakoa da bidez, eixa baino, eta legala da, eta egin dezakegu, eta zuek osakidetzakin zaudete, eta badakizu hor dago, horrelako ez jakintasun bat, eta gero hain estigmatizatua dago, aurtunaldiaren etenaldia, emakume askok, eta normala irute zait bakoitza bere arrazoian gatikan, emakume askok ez dute kontatzen, ez da? Eta ez kontatze horrek, zer suposatzen du, sekretismo handiago, ez da? Eta kulpa hori ez da, ez dut kontatuko, ze hau gertatu zait, eta ze nola, ez da? Gertatzen zaigu emakume askori, imaginatzen dugu nahi baino asko gehiago, gero ez da entorno baten hitz egiten emakume pila batekin, eta ikusten dezu zenbati, ez da? Eta horrek ere, alde batetik ematen duen babesa ere, oso importantea da, horrekin, zesan bai, nik usteet, kontzientzia objekzioa errespetatu egin behar da, baina nik usteet gauza guztien gainetikan, medikua edo sanitarioa bazeak, zure pazienteren hobe berretzin beharko zenukela lan, ez da? Behintzat minimo batzuk mantenduz. Ulertzen dut denak ez nahi izatea, baina irutzen zait oso zaila izango dela hori aldatzea, zelen hori egin dugu utxune legaletat, ez da? Objektio kontzientziaren inguruan derrigortze hori legalki uste oso zaila dela. Eta esan bezala Alaitz Argandoña eta Jon Ansa egon dira Eguerdiko magazinean eta horrela argitu dira haiek ere abortuaren gaia zentzun. Gauza bera, nik uste dut abortua seguru bat lortzeko mundu mailan egin beharko da esfortzu bat, ze jende horrendik hiltzen ari da horrezegatik, eta nik uste dut horretarako bai mobilizazioak beharko ditugu. Eta ikusten ari garena da, hori, eskuina boterea lortzen ari dela, eta eskuina dagoen tokietan hainbat eskubide murrizten ari direla, eta hau da haietariko bat, eta gehien gustatzen zaiena, eta igual da beraien ikurra. Bigarren mailako pertsonak gara, emakumeak. Orduan nik uste dute oso garrantzitsua dela aldarrikatzea pertsonak garela eta eskubide berdinak ditugula, eta ez bakarrik emakumeak, baizik eta inmigranteak, umeak, askotan hitz egin dugu, adineko jendea, eta horretarako nik uste dut oso garrantzitsua dela mobilizatzea, jendea kalera ateratzea, eta horrekin batera, eta amaituko dugunez, esan nahi dut, bihar 10:00 udaletxe aurrean, Soloko etxeko auzokideek aldarrikatu egingo dute, beraien igogailua berriro irekitzea. Eta nik uste dut garrantzitsua dela gure proiektua, gure ideiak eta gure eskubideak defendatzeko mobilizatzea.
Gai aldatuta berriro, gazteek kontsumitzen dituzten eduki gehienak gaztelaniaz sortutakoak dira alde handiz. Ondorio hori erator daiteke UEMA udalerri euskaldunen mankomunitateak gazteen ikusentzunezkoen kontsumoari buruz egin duen ikerketatik. Eusko Legebiltzarrean aurkeztu dituzte emaitza horiek gaur Iraitz Lazkano UEMako lehendakariak eta Gari Goikoetxea ikerketa egin duen teknikarietako batek. Gasteizen LGTBI fobiaren aurkako behatokiaren egoitza inauguratu dute. Barteaeko lehenengo behatokia izanik egoitza hau aurrera pausu handia dela azpimarratzen du Amets Martínez de Heredita Lumagorri elkartearen kideak. Urriaren 8an inaugurazio festa egingo dute egoitzan eta hainbat sorpresa izango dira. Euskadiko lehenengo LGTBI fobiaren aurkako behatokia Gasteizen da eta bere egoitza inauguratu dute. Ikusguneko egoitza, irakurtzeko espazioa, topagunea, gertakariak salatzeko bulegoa eta hainbat ekitaldiren agertokia izango da. LGTBI mugimenduan sustraituta dagoen proiektua da Ikusgune, eta horren adierazle izan behar du ere. Ez da soilik behatoki bat saretzeko gune bat da, biltzeko, irakurtzeko edota informazioa konsultatzeko izango dena. 3 urte pasatu dira Ikusgunek eta Gasteizko udaletzeak hitzarmena sinatu zutenetik. Harrezkero, hainbat ekimen martxan jarri dituzte. Hala nola, hauteskundetarako LGTBI gida, ligatzeko segurtasun gida edota gertakizuna salatzeko telefonoaren edapena. Gertaerak salatzerako momentuan LGTBI kolektiboak ere bai, bakeroz eta barneratua dago salaketa horren beharra, eta herritar askok konpromiso zehatzak hartzen ari dituzte eta agerikoa da azkenengo hilabeteetan, batez ere hezkuntzaren munduan eman diren aurrera pausuak. Urriaren 8an larunbata egoitzaren kanpoaldean Pintorkalea 47an inaugurazio festa antolatuko dute. Kontzertuak, drag queen ikuskizunak eta hainbat sorpresa iragarri dituzte. Bestaldetik tabakoari lotuta herritarren ekimen baten helburua da 2028tik aurrera Europar Batasunak tabakoa erosteko gutxieneko adina urtero igotzea. Horrela, 2010ean jaiotakoek urte horretan 18 urte beteko dituztenek eta egungo arauekin tabakoa erosteko gaituta daudenek ezin izango dute inoiz legezko adinera iritsi. Zenbat erretzaile hiltzen dira munduan tabakoagatik? Herritarren ekimen batek abian jarri nahi du 2028tik aurrera Europar Batasunak tabakoa erosteko gutxieneko adina urtero igotzea. Horrela 2010ean jaiotakoek urte horretan 18 urte beteko dituztenek eta egungo arauekin tabakoa erosteko gaituta daudenek ezin izango dute inoiz legezko adinera iritsi. Ekimen honen helburua da tabakori gabeko Europarren lehen belaunaldia lortzea eta gero ondorengo belaunaldiak etorriko lirateke Espainiako no fumadores eta Europako beste elkarte batzuk bultzatutako proposamenaren arabera. Beraz, 2009an jaiotakoak izango aldira tabakoa erosten azkenak. Proiektuaren oinarria zigarroak eta nikotina duten beste produktu batzuk gazteengana legez irista eragoztea da. Testuinguru honetan kalera irten gara herritarren ahotsa jasotzera. Irutzeit, galaztea oso ondo dabla, gazteek eta bestentzat galaztea denantzate hobea da. Netzat nik ez dut erretzen, leheno erretzen hau, baina irutzeit erretzea absurdoa da gauz bat. Ni irutzen, hoi inbertzela, bate bestei esan, tabakoa da absurdoa da. Nikotina eta bestea, eta engantzatu itizu eskenen, baina galaztea oso ondo irutzeit. Bueno, ni oso erretzailea izan naiz urte askotan eta
Oso dependentzia handia da, eta orain kanpotik ikusten, pues, konturatzen naiz, menpekotasunarik ez dira ezertarako balio. Eta horren kontra gauzak egiten badira, primeran. Ekimenak aurrera egin dezan gutxienez 1 milioi bat sinadura bildu behar dira urtebeteko epean Europar Batasuneko 7 herrialdetan. Hori lortuz gero Europako batzordeak erabaki beharko du proposatutako ekimenari buruzko neurriak hartuko dituen ala ez. Ekimenak beste proposamen batzuk ere jasotzen ditu, hala nola ikusentzunezko produkzioetan eta sare sozialetan tabakoaren publizitatea ezabatzea. Beste asmoetako bat, tabakorik eta zigarrorik gabeko ibaien eta parke naturalen hondartzen eta ibai ertzen Europako sarea sortza eskatzen da. Eta gai zaldatuta aipatu dugu lerroburuetan. Ere gaur zabaldu dute Euskaraldirako izen ematea, begia lorpenetan jarrita. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, hitzeko izatea. Esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar bat esuak izten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Esti Marquezen banan-bana kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, hauek izan dira. Gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiru 11.eu satarian bihar arte. Harrapaturik adar lotuen artean, barre txikien auskortasuna, zoriona da funtsean, barre txikien auskortasuna, zoriona da funtsean. Zubien musuen zubi bilakatuz harremana, itxatxirikan gelditu zaizkit laztan denak banan-bana. Zure oraina izan nahi nuke eta ez zure iragana, laztan denak banan-bana. Desio gozez eraikitako biosogara batea, besarkatu taskana zazu gauer dia iristea, segi dezagun elkar maitatzen sekretuak isilean, segi dezagun elkar maitatzen sekretuak